Ongi etorri gamer hauntzira. Gamer hauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamer hauntziaren 6. denboraldiko 40. atalera, 40 atale egin ditugu, eta danera irratsaioaren 176. atalera iritsi gara, pentsau, denboraldiko azkenengo saioa izango da, bat sorretan, hori ez dugu azten, baina kontutan izan, denboraldi baten 40 atal, 52 astetik, oso ondo dagoela, así que sorionak hau egiten dugun danoi, eta batez ere entzuteko, esfortzu hori egiten duzu naiz, 40 atal bide lortu bete eta batzutan gehiago, ez da gutxi, ezta. Badakizue, astero Gamer hauntziaren Twitch kanalean, astelenetan 5 aurrera batzen gala, normalian, baina, bueno, beti dago malgutasun txiki bat, ezta, Twitch kanalean, hau abisatzen da Gamer hauntziaren Telegram kanaletik, eta, bueno, Twitchetik be bai. Orduan, hori egiten dugu grabaketa bideoan eta audioarekin zuzenean, eta horren ostean, naiz irratean, astearte gauian, 12 aurrera entzuteko aukera izango duzu. Bukatzeko, zela ez, ohiko plataformetan aurkituko dituzu gure saio guztiak, iVoox, Pertube, eta YouTube, Spotify bestelakotan. Eta laizter, horre berritasunen bat, holako nobedaden bat sartuko dugu baitza, baina, bueno, egon zain eta denboraldi berriakin batera espero dugu aurkesti hau. Gamer hauntzia Euskal Bideojoko zaleon komunitatea da, eta gamerhauntzia.eus webgunean aurkituko dozu elkarteari buruzko informazio guztia, eta baita parte hartzeko taldeak. Eta azken aldian bezala, ni Damian Madinabaitia naiz, eta nerekin dare Pantxi, Aritzo Diosola, eta Lander Unzueta, haupazuek. Hau, pakas, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ona ez dakit ona, beroa bintza bai. Bai. Eguzkitsua, ez? Zalde eguzkitsua. Bai, norrele ondo aguante daute, gela honetan, baina gaur nabil, saio gora. Gero ondartzara jaitxu biako esate. Hori da.
Oso ondo. Bueno, gaur badago baita olako albiste txiki bat, ez da hemen sartzen dugun albistien aurretik, eta kasu honetan, puskat, tristia, ez? Bai, pasan hastien jakin genduen Claude Guillemot zendu dela, hegazkin istripu baten, 79 urtegaz. Ubisoften sortzaileetako bat izen da, igual bere izen hasta horren ezaguna izen, ez? Ips dekogu normalien Ubisoften zuzendaritzi bepien, baina, claro, hau dana da Ubisoft berez da sortute Guillemota nahi zen artien, ordenain bat nahi. Eta Claude izen da, bueno, beti da nik asekera batetik bertan egondan arduranutako bat, eta gaur egun Guillemot Corporationen arduradun nagusi esan, dala alako bideokontsolatarako periferikoak eta bestelakoak eitzen da bezan enpresa bat antzadanez. Nik egizan nena ezagutzen, baina horretan ebitzen dizela. Eta hori, antzadanez, istripuen kontu eta bueno, Ubisofteri horrokorrien azken hilabetiotan balotu jako zen albiste eskasakaz, hau gaitzen jako, tamanez. Bai, a ber, beste albiste txarra zian, baina nik ustet anai bat galtzearen albistea beste maila baten da, hola. Hori, beste bat, eta zori txarrekoa. Gauza hau gertatu iten dia, eta ez da besteik, osea, zesango du. Bai, dago aipatute nego duzue bai azten gara ja. Beste albiste mota batzukaz, batzuk hobiek, ez batzuk txarra hauek, albiste gizar zinke. Hala, bakareta. Bai, lehenengo hau ere, Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bota bantzi, segi, esaten zen bizora. komentatzen nahi nintzen, orain ez Damianek ekarriko dugun lehenengo albiste hau ere, zera, alaia ere ez dela. Bai. Ba ez, eta industriak ez, azken aldizan daukan joerai jarraituz, eta bueno, aurreko irratsaioan aipatu ginoan azkenengo gaiari berrekin ez, Xboxen kaleratzei buruz komentatu ginoan, eta guzti zehaztu gabe, estudio handixen itxiera aipatu zeben. Eta ez genuan asko itxaron beharrik izan, bai estatzeko albiste hau ez, Compulsion Games, Double Fine, Ninja Theory, aipatu ditue Kotaku, Bloomberg eta The Verge agerkari handixek. Orduan, ze suposatzen da honek? South of Midnight, Psychonauts, Brutal Legend, Senua, eta, bueno, olako joku ez, benetan ezagunen garatzaileak, danak, bueno, ez dakit kale gorrian, baina bentsat beste zerbait bilatu beharko da bela, ero rekolokatu, edo auskalos ere egingo da ben, ez da. Ze badakigu danak ez diela joaten, zuzenian kalera, baina normalian maia bajuen nian lanian, ez txarrenean, baizik eta esaten dute enpresaren jerarkian, ez? Maia bajuen nian lanian darenak, normalian joaten die kalera, eta ez goi-goian darenak. Eta bueno, ikusiko dugu. Ninja Theory-rena da oso harrigarriena, zalantza barik, Senua berriaren egileak die, eta gogoratzen baldin baduzu, guain dela pare bat azte Xbox showcasean, agertu zan, ez? Hor aurkeztu zan Senua honen garatzailea di, eta joku bat iragarri, irtengo dala esan, erakutsi, eta kalera, oro itxi, ez dakit. Ingo daren bukatu arte aguanta, o zela izango da nau. Eta, bueno, itxura batean, hori, guztiz itxi baino, estudioen arduradunei enpresa erosteko eta Xbox Game Studiotik ateratzeko aukera eskaini jakue Microsoftetik, ez? Azken finean, Xboxen aterkinpian ez geratzeko enpresa honek, eta honek gastu honek ez asumitzeko alde batetik, eta bestetik, kudeak eta bez da ez egiteko. Hortaz, ez badabe, eroslerik lortzen, segetatuko da Senua honekin. Hori surrealista izango litzake, Bai, itxura batera aurreratuta zoan. Jolazta lehen aldiz aurkeztu eta bi astera kantzelatzea. Bueno, bi aste ez, baina bi astera gaude, más o menos. Concordekin olako zerbait gertatu zen, baina ez dakit kasu iguala da, bez? Ez, Concord betxe kaleratu zen, gero ja fulmine bien segitzen. Olako beste adibideren baten ez joratzen ezin zen, baina iagarretxe egon zanien ja berez jokue bertan bera itxitxe egon zela. Baina, ostras, oso gorra, Bai, hori zeda, bada espada iragartzea, eske, Gainera, estudioa guztiek daukate gauza bat komunean, eta da
nolabait esateko Xboxeko joku originalienak egiten dituztela, ezta? Hau da, apurtxo bat tiroetatik edo ibiltzen dienak, ezta? Ninja Theory, Double Fine, Psychonauts, aipatu duzuena, ezta? Senua bera, Compulsion Game Men, South of Midnight, etorlakoak dira, apurtxo bat, esaterako niri interesgarrien iruditen zezkidenak, bai? Ze gainerako, geratu direnak, zer dira, Forza, Halo, Gears eta Paraguak, eta ez, bai, esateko oso, bai, Soto caballo rey, patroi hori da, ez da? Orduan, hirukoitzak. bai, bereziki, zera, kezkagarria iruditzen zait, are gehiago, gogoratzen dut bere egunean Phil Spencerrek esan zuela, estudio hauek guztiak erosten zituztela Xboxen, Game Passari balio erantsia emateko. Bai? Hau da, apurtxo bat, ateratzeko lehen aipatu dugun Soto eta Caballo Rey horietatik, ezta? Nolabait, eskaintzeko, aipatu dugunak, esperientzia berriak, estilo artistiko berriak, inoiz probatu ez direnak, eta teorian, Game Passek ematen zuen estabilitate ekonomikoa, bai, zan, estudio hauek guztiek esperimentatzeko, bai? Orduan, nik uste dut, albiztoren atzean dagoena da, Game Passeko ereduak edo, ez duela funtzionatuko seinale, ez? Hor, baitare komentatu, Bantxe, zurekin guztiz adoz nago, nik uste jolas hau diala, esan duzun bezala, betiko haundi horietatik, betiko tipiko horietatik arteratzen diena pixkat, eta zerbait desberdin azken ezaketenak. Baina egia baitare just ikusten nahi gehan zerren da South of Midnight, Psychonauts, Brutal Legend, Senua. Naiz eta jolas txarrak ez dian izan, ze gauza honak entzun dia, baina nik uste oso ondo ez dutela saldu. Eta igual Microsoft jakinda, ze perspektiba, nola esan nuke puramente ekonomikoa daukaten, pues igual hori izan da kriterioa atea irekitzeko. Gero guzti beharko da baita ere, aipatu zu Damian, eman dietela aukera ardura unei, enpresa, estudio horren askatasuna zen badezakegu, erosteko, ikusi beharko eza prezio jartzen dio Microsoftek. Esan genuen, Microsoftek orain dela ez asko, 70 milioi euro gastatu zituen, eta nire blas ez da errentabilizatzen inbertsio hori, hortaz abertze egiten du. Igual, nik uste dut, balio erantzia gehituko sotzala. Horrek esatia nahi dau askoz jende gehiago erakarriko zebala, igual irabazitan ez da inbeste igarriko, baina bai igual sortzen dau, ez da produktu hobe bat. Eta dabilenari, probatzeko aukera moten dutza, igual etorkizunera begira fidelizazio asko saltuago izango zen. Evidentemente, FIFA eta Call of Duty bakarrik jolazten da jendiantzat ez, baina beste jokalarientzat nik ziur nago baiet. Gertatzen da, igual gero zenbakitan zaila dela, Lander, zenbakitan zaila dela hori gartzea, eta joate zanean inbertsoren urteroko bilerara esatia, eske diru guztia hemen didator. Ez? Eta, igual bai. Nitza bentxe guztiz adoz, azkenien nolako jokuek, Alizio Orantzi zepai emoteo egin pasari, dire sarritzen joku txikitzu hauek, saltzen da bezenak prezio altuen, baten bat igual bai, horre murriztu dabe, prezio aldetik edo, baina dire joku horrek normalien itxagoten egongo zirenak, ez da? Neazenak segidun erosko, argitaratzen ziren momentuen, eta orduan Game Passen eukitziek, bai emoteo balizo hori. Oin, klaro, gero, eurek zelan kudeatzen da bezan, zelan zenbatzen da bezan salmentak, zeineri balizio amonez, gero seguru datu dana ekizela, Game Passan ze joku dan jokatuena, eta hori dana seguru kontrolatan daula eta argi dekiela, baina, ez dakitz. Gero egiz da, ondo urten dizela azken joku honek, baina ez guztiz ondo, ez? Hellblade 2 kritika ugari entzuken duzen, ikin esan probe, Psychonauts 2 oso ondo urtezan, baina azpien lortu, ez, gure bien arrakasta hori, South of Midnight gauza bera, orduan, beti erdipurdika edo pentsetez Xboxek nahi ba moduen, ez da? Baina, bai uste dut inozuna, beste anistazun bet emoteo txola Xboxen katalogari, bierda ben anistazun bet, ze estela betikotara mugatzen gara, eta ostras. Eta are gehiago, orain, berriz esklusibotasun puntu hori hartu behar bazu konsolan. Hau da,
teiatu hortara baldin mazoaz, ezin dituzu hauek eskapatzen utzi, ze bestela, bantxik esan duen bezala, gehatuko zea Halo, Forza Horizon, porque Forza bestearekin itxi dezu, eta Gears of Warrekin. Hortaz, ez dakit, ez pentsatzezu, urrengo kontsola atera eta berriz 3 esklusibokin bakarrik ateratzea. Behiratu Sonic zenbat dauzkan. Egia da Sony ez da bilela ritmo honenean, baina jo, Bai, Ja, eta baina gainera, barkatu. esan. Ez, da, barkatu, ze azkeneko Gears eta Haloak ere ez dira oso ondatera ere ez, bai. Bai, sale zutxuenek ere diote, nahiko, bai, bueno, ezta, lehenengo atalek zeukaten magia hori ere galdu egin dutela, eta bai, arrakastatxu egiak ere ez dira izan, bai. Bai. Eta bai, niri berezikipina ematen dit Double Fineko, bai, zera, ezta, duk uste oso talentu handia dago estudio horretan eta gauza asko egin aldituzten, bai. Egia da, beraiek aipatu zutela, ezta, Xboxen dirua, diruari esker, atera alizan zutela Psychonauts 2, bai, egon zirela bertan bera ustekotan, baino gehiagotan, ez, eta Microsoft esker amaitu alizan zuten, eta netzako Psychonauts 2 da izugarrizko maizulana, bai, oso ona. Osea, aurreko belaunaldiko jokuri ikonenetarikoa. Baina, Bai, nik uste dut hori, Kiln igual izan dela pixkat fumada oso ondia, baina nire gustatzen jat, ez, olako jokuak egotia. Eta gainera die joku batzuk, orokorrean komentatu ditugun, ez, lau horre bentsat, irten dien, eundaka ero milaka jokuen artean, aipatzen ditugunak, ez, eta buruan dauzkagunak. Zaten dut ez edo zein joku. Igual ez izango, ez, lehenguak zerrendatan, baina potentia diela, bai. Ez dakit. Bueno, hemen aipatzea egen, ez, Tasiok egiten da komentario bat txatian, balio erauntxia, ez balio erauntxia. Baina Tasio poeta bada, orduan, lagabi dutzago. Orduan, bai, kentzea egen pixkat, drama kontu honi. Xboxetik ez da bezer bai, ez da, hori begisa da. Baina dabela egun batzuk argitaratutako urrengo egunak Xbox Reset artikulu bat, bai? Urrengo egunak Xbox Reset, bai? Eta hor da, pentsatzen dugu, ez? Egongo dela aldaketa hundiak aipatuko dituztela, nahi dabela egitea garbiketa bat, ez? Tabula errasa bat, eta euskalo, ez? Gertatuko da nor. Baina, hola geratu da asuntua. Eta gainera, Craig Duncan Xbox Game Studioseko arduradunak eta Luis O'Connor langileen arduradunak Xbox lagako dabe. Ez dakit esan daben honen arire izan dan, o ez? Bai, berrei titurak eta horren danan arire doa dana, bai. Craig Duncan, bai, zen da Xbox Game Studioseko arduradune, baina urte luzez rareko langile izan da, bai, Xboxen urte pilo daroaz, eta horako pertsona bat galtzi ja da, ez dakit, seinale oso kerra. Entrenadori aldatu da bez, asasarma dabil egiten sarraski bat hor, eta bueno, bentsat, aldaketa potenteak datoz Xboxera. Bueno, egia sarrazkia lehena otizola zita, Lehena otizogan, ez dakit, nora esa, eta aurrera atzera asko aldaketak erabakietan, baina hon ja, bai, ematen dau, esan da bela, hau modun batera egin behar dugu, eta gero ikusiko dugu modua egokia dan, edo ez. Bertxori posik itxi behar dugu ja, eta gero pentsiko dugu zarrein. Begira ze gutxitan agertu dena esasarma, ez da, azken egunotan. Hombre, hori ez da komeni. Nik ez da gita, hemen ematen du batzutan dala irratzaioa eristen gehanea txampona airea botatzen dugu, eta alde bat edo beste atera, albiste hon bat otxar badak arkigula Xboxena. Baina denbora guztian horrela ari da izaten. Eta ia astero dago gure albisteian Xbox, erabatera bestea. Hortaz, pixkat koherentzia eta zabat euki behar dezu, ezin dezu astero albiste hon bat, albiste txar bat ateratzen ibili. Bale, zure izena prentzan aterako da, baina nik ez dakit oso irudi ona erakusten nahi dan Xbox. Bai, inbertsoreak igual konbentzitzeko bai, baina publikoari begira eta industriari begira ere, ez dakit horrela da bien enpresa bat zef puntutaren efidarrean.
nik uste dut ez dakitela zer egin Game Passekin, bai. Hori da Xboxen, bai, Xboxek duen arazorik handiena. Ze ez soilik Game Passekin, baizik eta, bai, osea, arpidetza sistema guztiekin, ba, kontsumitzaileek bestelako joera, bai, kontsumitzaileak bestelako joera erakusten ari dira, eta nik uste dute aldatu dela, ja jendeak ez du arpidetza egiten, eta ez du kentzen, bai? Jendeak arpidetza egiten du, ba, interesatzen saionean, bai? Hori aldatu egin da, bai, azken urteotan. Eta argi dago, bai, ba, Xboxek dagoeneko, bai, ezin du sostengatu Game Passa, bai, dituenekin. Osea, edo buelta bat ematen dio, esaterako, ba, bueno, Game Pass ez da izango nire ardatza, goien arte izan den bezala, bueltatuko naiz, bestelakoak, eta nik uste dute hortik doazela kontuak, Osea, hau da, bueltatzen ari direla nobeteko, ba, bueno, gauza tradizionalago batera, eta Game Passa usten duten, igual, ja, dagoeneko errentabilizatu dituzun jokoetarako, bai, eta presio merkeagotan edo, bai, baina hau horren ikusten ari garen lehenengo gunetik eta Game Passen eta gainera buelta bat eman behar diote horriz, argi dago errentabilizatzea baldin bada beren helburua, horrekin ez dutela lortuko. Ja, eta gara ikusten ez, apurka-apurke, Call of Duty bera esan dabe jaztara lehenengo gunetik egongo, euren izar nagusi zen dela santzari parik Game Passerako. Osa, que bai adoz, seguruenik hori den aldatzen ikusko dugu apurka-apurke, eta bai egongo dire hor, ba, joku handi zarra hauek, baina barri-barrizekaz beste soziaren behar da argita garbi. Batez be, kanpoko kas. Bai, euren Xboxen Game Studiosen jokuek, ba, Game Passen sartzeazek eran, bueno, hobeto txarrau, baina azkenien euren markin dartzeko, pues, baliz edo. Oin beste estudizio batzunak, erosti, diru ordaintzi eureri, horre egoteko, eta ez bada ikusten dirurik hortin bagoitzen, ba, zertarako, diru galeri baino, eta. Bai. Ba, bueno, aste hontako udaurreko azkeneko albiste txarrakarri dugu Xboxena, eta igual urrengo albistera pasatzen gara. Pixkata goiagoa dana, ez dakit haure ona o txarra hartu. Ze Epic Games enpresak, Unreal Engineen garapen motorrari buruz hitz egin du, State of Unreal izeneko ekitaldian, eta bertan, uste aurreko erratzain baten komendatu genula, Unreal Engine 6a anuntziatuta zegoela, uste Rocket Leagueko alako txapelketan baten anuntziatu zutela, eta, aipatu dute, Unreal Engine 6 honen lehengo, aurreti asko sarbidean aterako dela, inoiz ikusi hori motor grafiko bat, eta, eta 2007an izango dela irtera hori. Batipat, Unreal Engine 6akin 3 helburu nahi dituzte lortu. Lehenengo batetik, BERS programazio modelora aldatzea, BERS programazio modelo hau Python edo C# antzeko lenguaiatan oinarrituta omen dago, eta batipat hobekuntza dakarkina da datu basen beharra murrizteko pentsatuta dagola, beraz, abantaila hori. Bestalde, bigarren arrazoia, jokoen, ekosistemen eta motoren arteko eduki, kode eta ekonomia balkarre eragingarria ahalbidatzea nahi dutela estandar irekien bitartez. Adibidez, esan dutenez, NFT-en evoluzioa izango dela pentsatu daiteke. Hau da, skin bat edo itxura bat edo zerbait kosmetikoa jolas baterako sortzen duzu, eta beste jolas batzutan ere erabilgarria ibili ahal izan daiteke. Eta gero hirugarren puntua, askotan aipatzen deguna, adimen artifiziala hor dago, eta haure sartzen nahi dute gurpil barruan, eta hori adimen artifizial generatiboak ja integrazioa motor grafikoan barruan natiboki eitea. Momentuz bi enpresanak aipatu dituzte, Cloud eta Gemini, beraz 3 puntu hori edia aldaketenak. Esan dutena gainera, orain arteko Unreal Engine aipatu dugunaz gain, bestela zegoen alako deribatu berezi bat, zala Unreal Editor for Fortnite, Fortniterako Unreal Editorea, bateratu ingo dituztela, azken finean bi produktu ez eukitzeko aldi berean, eta
momentuz esan deun bezala aurreti asko sarbidean aterako dute, eta beraiek espero dute 1.0 bertsioa, hau da, irtera ofiziala, 2029an izatea. Beraz, beste 2 tapiko 3 urte, o 3 tapiko urte itxoen beharko dugu. Nei pixketarra egiten zait, eta ez da bida irekitzen dut, Unreal Engine 5 enbeste saldu ziguten eta alako itxura hona zaukan, egia da, ez dutarran arazo larri hori zaukala, jolas pila batetan ikusi dauna. Eta derrepente, hainbeste milioi gaztatuko zituztenea Unreal Engine 5 derrepente atzean eta 6. pasatzea. Bai, da nahiko mugimendu bitxize, orokorrien. Osea, vale, iragartzezu barri bet, ze polemika asko dukiduz 5. Arazo piloa, jenti ez da posik egon, ez garatzaileek, ez jokalarizek, bai, vale. Baina, ostras, ez duzu 6. bat iragarri bihar horretarako, osea, konpondu dauena, edo bentxete gauza bideratu, ze magiko kistotu uste konponduko denik, ez? 6. batera jauze egin arren. Honek aipatu da zen kontuek, batez adimen artifizialan argi egon da, ez hortik joko biela, inungo ez usterik ez. Baina beste kontue, hau NFT-en evoluzioa izango zana, ostras. Osea, atxera bota este, bai, asko, Oraindik historia horretan jarraitzea, inkreiblea da. Bai. Eta Epiken aldetik, txusko harritzen askorik pez, baina ia zenbat garrantzi izkantzen dutzen horreri. Desde luego euren webgunien argita garbia saltzen dabe, sorti jogu gure dabela, eta azkenien beste DLC moduko bat izango dela interoperabiliztak izan esaten da eurek. Osea, pereza total. Gero, Unrealetik kanpo bai epatu da beste kontu detzen dara lore, dalalako izan saldu, baina proiektu bek kudeatzeko apurete kodie eta baliabidiek naztetan da bezan alako GitHub moduko asunto bat. Nik ez dut kontroletan askorik oneri buruz, baina behitzete irakurrioten agaitzin nahiko interesgarri moten du, bat izue garatzaile entzateta. Orduan ia zentsu horretatik behintzet, zozer handize eskantzen duzkoen, ez eta hasi zen Unreal, beste gozatxu, beste tresna batzuk, interesgarri zagoek, baina hori, Epic B, Dabil apurruet, ez galdute, zazkenien momentuz asmatzen da biz, pentsete jenti irakartzera gorduen, baina ikustu duzu euren erabaki batzuk, eta ez dakizu zehazki zertarako dizen, eta ze borroketan sartzen dizen bez. Da, bai. Osa, NFT-ana nire lan hau pixkat, garbi geratu zen NFT-ana eta pikutara juntzala, ze derrepente desagratu intzan eta ja ez da zerra hitzeiten. Eta berriz, historia honekin bueltatzea... Bai, eure ikustu ez da bela ipatzen NFT berbie ofizialke, baina, hori irakurritze. Bai, ez dakit. Gero igual baita ere ez zuten nahi esplizituki izatea 6. pasatzean, porque aipatu izan da, ez ofizialki, badizik eta extraofizialki, 6. pasatzean arrazoetako atzala, ez duterinan arazo hori, ezin zutela konpondu. Bosta egin da daun bezala. Horretik, puntuta aparte batean nahi izan dutela. Karo, igual, ez duten nahi izan esplizituki hori aipatzea, ze pixka ridikulua da esaten maezu motor grafiko erratin deu, eta arazoa daukau, afektatzen diona errendimenduai, ez dakiguna konpontzen. Hortaz, ez dakit. Lehenengo eta 3. zeak ulertu itzazket, motiboak, hau da, lenguaiana igual errendimenduakin lautura izan gena, eta ero adimen artifizial generatiboa, ondo dakigu ez Epic bakarri, baizik da Nvidia atzetik nola da bien, eta teknologia enpresa guztian dona nahi duten adimen artifiziala sartu edozer gauzatan. 2. arrazioa NFT ez ofizialki, baina gauza horrena oso arraro edutze zeita ipatzea. Baina, ikusi argo da baita ere, eta hau ez dakiu datu hau, Fortniteen eskinen eta hortik irabazten duten diru sarrera horren evoluzioa nolako izaten. Ze igual, gesten hasi da eta revoluzio bat egiten nahi dute gurpila martxan jarretu izan, ez dakit. Ni jakin nahi nuke, ze moduz doan beren dendaren negozioa. Bai. Nerekin behintzat jai daukatez, aurrekoan ikusin nuen, 300 piko jolaz dauzkat eta ustet ordaindu betela bakarragatik. Beraz. Lehen gutxi irakurri nuen gainera, ez da? Zera, dakizue Epic Castero egoparitzen duela joko bat, eta igual berra entzulek ez dakite. Eta
eta behar bada, oparitzen dutenean isa jokoa, bai, entzun dut, aste horretan, Steamen, salmentek gora egiten dutela. Bai, nire gorritzen. Bai, osea, jendeak, igual probatzen du Epicen, baina hartzen du demostrazio izango balitz, ez? Eta gero, benetan jokatu nahi badute, Steamen erosten dute. Handia nahi dau, Steameko liburutegian ikitzia dana txukun, ez da? Bai, ikaragarria, ez dakit nolatan jarritzuten morroko horretan, Igual izena... Zenbat urte ja, Ja, igual izena aldatu berdia Epic Demo Store. Bai, ez dakit, bai, dirua galtzen, bai, besterik ez dute egiten, ez? Ja. Ez dakit. Eta Fortniteen dirua egunen batean amaituko da, hori dago. Printzipioz bada berantza, oinoko asko irazten dabe, baina ja ez da horren beste sale edo aur erakartzen, Ikusko dugu. Hori dana geratzeko, edo beste joku oso potente bat dator, edo urtiek itxeran birko dugu zondi, Azkenean Fortniteek asko mogitzen duz, bakarrik jokatze aldetik, mile ekitaldi, mile kolaborazio, mile gauzadeki ez jenti irakartzeko, esake horreko lan jarratxeko momentuz. Lander, ez deta ipatuta, ez dakit eta aurretiazko sarbideen aterako da, baina aurretiazko sarbide hori zer da, publikora begira edo garatzeiai begira. Ze adibidez, The Witcher laua, Unreal Engineen egiten ari zian, eta pixa puta da izala izke motore grafikoa aldatzea tartean. Ja, ez dakit ez lanengo da zehazki, egiz izan. Suposatze dut, garatzaile handizintzako bintzetu horrengo gala, probetako eta guzak ikesten joteko ez. Gero, jotan, azkenean, bai gongo era aldaketa bai ez da izango horren besterako, esak, suposatze edo nire altxela eskaini, joan probetan, eta joan trastietan, emon datu eguri, eta listo ez, bai. Ez dakit. Bueno, Epicen hau izan da. Itxarotea tokatuko da, besterik ez da. Ego loin bagoaz ez, albiste benetan posgarri zago gadagaz, Bantxiz, zer bitxatxu? Horixe bera, bai. Izan ere, bai, euskarazko itzulpen berri batekin, osatuko dugu demoraldiko azken saio hau, eta oraingo honetan, indik klasiko bat euskaraz jokatzeko, aukera izango dugu, Fez, maizulana, alegia, bai? Fez, itzulpena Josu Igoa salearena da, eta bera arduratu da Phil Fish garatzaileak eta Polytron Corporation estudioak 2012 urtean kaleratutako joko hau itzultzeaz. Igoak, testuak eta interfazea guztiz euskaratu du, baina tamalez, jokoaren misteriorik handienak argitzeko balio duen erruna sistema itzuli ezinik geratu da. Horren arrazoiak, antza, Igoa eraikinetan integratutako errunak, jokoaren fitxategien artean aurkitu ezinik ibili da, eta erruna hauek adierazten digutena ingelesez dago, eta hori, oriturrian edo ezin izan badu aurkitu, ezin ditu itzuli, eta dena den, salabospen txiki hau alde batera utzita, jokoa guztiz ganditu daitekela dio Igoak. Pena da errunen kontu hau, segia da, jokoari ematen ziotela, nahiz eta jokoa amaitu, benetan puzle kurioso eta bitxeak zituen sistema honek, eta, tamalez, geratu da itzuli gabe eta inglesez egin marko dugu, bai. Dena den, albiste guztiz pozgarria, ze Fez hau benetan joko potentea eta benetako maizulana, ez? Eta amaitzeko hartxo bat, holakoetan gertatzen den bezala, kontuan izan, ez dela itzulpen ofiziala, eta PC-erako lokalizazio fitxategia jaitsi, eta instalatu beharko ditugu. Gainerako plataformetan, ezingo dugu euskaraz jokatu, Xboxeko originala kasu. Gogoratu, Xboxen atera zela originala, 2012an, hasieran esklusiboa izan zen, eta garai on hoietan, Xboxek gauza honak egiten zituen garai on honetan, Xbox 360ko garai horretan, indien aldeko apustu garbia egin zuen, eta Fez eta Braid eta lakoak izan ziren atera zirenengoak, eta kasu honetan ezingo da bertsio original hori euskaraz jokatu, baina PC-an nordea, orduan horretarako, Igoak prestatu ditu Windows, Linux eta MacOS erako instalatzaileak, eta, Fez honekin, egun Gebi Orantxiaren zerrendan, 226 euskarako
euskarazko bideojoko ditugu eta berri pozgarria, bai? Eta, bueno, eta jarraituko dugu, bai? Jokoak eitzen zerrenda horretara. Ez dakit zuek fez honetara jokatzeko aukera izan duzuen. Bere garaien hasi nintzen, baina ez nuen amaitu. Baina beira, beti izugarri hitzonak entzun dituzten jolas bat da. Eta igual proba bat egiten diot bat. Aurrekoa irratsaioan komentatu genuen, ez? Lander Game, nola da Androiden hiltzeko, izenak inozu txarren ez. Game Native Plus, bai. Hori da. Igual horrekin poratuko, ze hau ondo jun daitekeela nik uste. Ez dakiten hor, euskeraz jarri izango dian jolasak? Aldira dire jarri, baina nastetxu da. Ja, pixat, bai. Sortzen dauen, ez? Direktorio sistema horretan da itxupen jartzea, ja, liotxo handitzago izan dike. Baina, bueno, erabatera bestela pratzeko eskusa hona izala izke. Eta, bueno, Josuri eskerrak amendi, beti bezala. Jolas bat ditutzatik, gainera kasu honetan jolas bastante famatua eta top bat da. Pena, esan duzun, gauza pare bat izan ditula itzuli, baina, bueno, baki uste zeltasun izaten dian itzulpenez ofizialak. Eta igual komentatu pixa xaxatze aldera, aurten Josigoa izugarri eskolana egiten edela, jolaspila bat itzuli ditula. Ibai pixkat igual atzera gaitzaigu gehatzen, ez? Xaxatze aldera, Gero nik ez de jolas batera itzultzen, baina, bueno. Bueno, zurideko fezen pari negolek beste handi bet, ez da? Berreita borti gai euskera zitzulitze. Baina da, guentala urte pila bateko. Bueno, pari gara, antzeko joku esango dugu, askotan. Baina bai, nire biltze fezen bere gunien, eneban guztiz gain ditu, horrek azkenengo sekretu errunan kontuek hori dena hor gatu zen, ze kriston zorak eritze dauz, eta nik uste, hori gain ditiko ja. Are gehiago pasatu dezakezu jokoa, guztiz gaien du eta enteratu ere ez, hori zer den kontu hori, nik lehenago bueltan, hori gero bideoak ikusi nitula eta tutorialak eta YouTubeen eta kontu horiek azaltzen dituztenak, baina... Bai, zentsu horretan da oso antzekoa tunik be bai, eskueraz deko gule, kasu honetan Ibai kitxulitze, eta antzeko zozer deko be bai. Hor nik uste dut argizago edala sekretuek eta beste zozer dauela horratzien, gero badau sekretu superpotente batzuk zerala konturatzen, oza, espada zabizen sarien begire eta abuz segatzi da, zer da hau, zerala konturatzen, bez? Ostia, baina fezonetan, sekulako movida matematikoak, egiteko, pertsona normal batek ezin ditu olakoak atera, ez dakit. Orduan pena bat, ez, bai, egizte hori kanpoan geratzen da, baina aipatzen banez, karo, berze errunak ero ingelesezko itxeri lotute dauzela, eta bar, zala, zorak ere, azteko espan lortu, eurek erruna horrek eraldatzie, baina eske gero hori dana ganora euskaratzie, zala, zoramen bat, ez da. Beti izaten deuna, arazoa ez da itzultzea, arazoa da lokalizatzea. Eta gauza asko koherentzia izatea itzulpena egin da gero. Guztiz. Eta, bueno, hau bukatute, momentuz denboraldiko euskarazko azkenengo bideojokue. Ameneko guz, laburtxo pare bat, neba duzu analizis hasi aurretik komentatu guz labur. Ze, bueno, lehenengoa da, aurtengo joku handizena, ez? GTA 6, Grand Theft Auto 6 erreserbak abiatuko dire egun gutxi barru, gainera nogota bostien, Rockstar Games kadira zeda ben modura. Honek azkenien, berez beste dozen jokua ez ezan inungo garrantzirik ikuiko, bale, oso ondo, eta aurrengo gendun. Baina, klaro, honek apurbete baiestatzen dugu edo bentsete pizio mote dutxo azararen amiretziko kaleratze dati, ez? Ondino ez dugu ikusi. Bai, barkatu, bat ez be presioa. A ver. Hori da. Hori be bai, baina asko niko zalantzen egon ginen ia urtengo dan edo, segun horretan, eskendu jakitzen. Baina, klaro, suposatzen dugu negaz batera, espada beste santarkeirik geitzen edo zuzer pitxirik geitzen, presizoa be, ofizialki iragarko da bela. Horrea betiko lez, badabizu rumurruek topera, ez gezuak entzuten, aipatzen da digitalin parkatu, bertsio normala 80 eurotan estreneko zala, gero alako bertsio berezirin bat edo gonzala 120 eurotan. Auskalo, ez dakigu, ikusko dugu egun batzu barru. Baina, bueno, horregaz batera, iragarpenegaz batera, beste gauza txikitzu beti txizko Rockstarrekoak, ondin ez dugu gameplayirik ikusi, ez dugu jokaretasun bideorik ikusi, baina bai, ezagutu dugu jokuen azala zer nolako izango da, ez? Portadie bera. Bueno, GTA-an kasuetan ikusten beti oso mitikoak izan ditzela, eta urte luzez ikusten ibiliko garela behin da barriro, bideotan, edo zelekuten, orduen nahiko iragarpen potoloa, eta hori, itxaroten geratu birko garela, ez? Azaroan 19
PlayStation 5 eta Xbox Series bertsinatara. Galdera da, zurmora haude, jolas hau, GTA 6 $1.000 milioi kostatu ote den edo gehiago. Zenbat egunetan aurre eskaerekin bakarrik jakurrituko dute? Aurrezkarekin ez dakit, baina irtetzen da momentuan fijo egun bat ubi. Nik uste aurrezkariekin ja zengo dutela. Bai, Kurrituko dutela. Egingo dabe, ez dakitena aurrezkariekin zenbat egunetan, ez? Hori ez hori. Igual, jendeak hori lasaiago hartuko dau. Nahi do pentsatu, edo alata bez. Hore, Grand Theft Auto 5 online atera zenean, bai? Izan zen bertsio berri bat edo aparte erosi beharreko zera edukia edo jokoarekin zetorren. Jokoarekin zetorren. Bai, osastik eran esan egon, albitute, hilabete batzuk berandu hau gehitxu bien jokure, baina hori eguneraketa bat zan. Ze hor dago, ez da, muina, ez? Hor dago, dirua eta... Leheno entzak kristo negozio zaugaten hor. Bueno, egia da, bai. bostak berak atera zebala, bere momentuan, kampaina zanean bakarri uste dut intzebala 1.600.000 milioi, azte bukera batian edolako zerbait, salmentatan, eta kostado zeban 250 inguru. Eta hori etzukala, online hori, eta gero egia da onlineana izan dela, bueno, ez dibiturri brutala. Hori, egiz edan lehen, dano joten ginela, kampaina horren bile, eta igual, oinko jokalarizek ez, GTA-koak ja hori dan aldatu inda, eta kampaina ez da begure, edo apenas jokatuko dabe, ez dakitz. Nahi dabe online. Play. Igual hori egon daiteke zera, ez da? Behar bat da igual kampaina 80 eurotan gehi, bestea, ez? Arrituko ninduke. Bai. Bai, nahiko itxuzia izango litzateke, igual salduko lukete, eta igual dirutzera ziko lukete. Baina, da mantxatzea izena ezargaetik ez. Ze bakizu ultra errentagarri izango dela jolasa. Hortaz, merezi dizu jolasa, zuri izena zeitea, pixka zikintzea, diru pixka gehiago irabazteatik. Ez da hobeto Rockstar jarraitzea Olimpoan, bidejoko garatzaien artean. Zer nahiago zenuke, hori edo jokoa gehi online bertsioa, ez? Dena 100 eurotan. Ez da egit. Gu total, hemen usto bantxik endute beste danok PC-ko jokalez gara laseko itxe behitxaron enpirko dugu. Ia PC-era bese maten eltzen dan, eta hori mugitzeko behi ezer nolako ornagaio berdan, baina bueno. Bueno, Lander, PlayStation 5-tean ibiliko bada? Ja. En teoria. Serie etxetzen. Hori egiza. Principios hori dalata, Switch birako bertxinua ikusko dugu, suposatzeot, ez da egit, Euskal. Nik bere garaian, txartel grafikoa eguneratu notzan ordenadoriari GTA San Andreasen ibiltzeko. Bakaro, orduan oso merkia ziren, txartel grafikoak ez da bain bezala. Baizu nun jarri nun aurrean San Andreas martxan, tabletean Androidekin ze horrekin. Osea, imaginatu da, teknologia zenbat egin duen aurrera. Bai, bere garaian, osta, eta bai, erosen likutan. Kusi barko dugu hori, esan bezala, Series S zer emozio biltzen dan, ze orain gutxi probatu nuen Final Fantasy XVI, bai, ez dela beste munduko ezer, bai. Etxe batean daukat Series X eta beste batean Series S, eta aldaketa egin nuenean, ostras, buah! Nabar izan. Bai, osea, pilloa, osea, ez dakit, eta GTA, bai, olen potente izan da, eta horren beste baliabide behar baditu, ez dakit. Bueno, beste jolas bate badukau ez, Lander? Albiste askara. Bai, labur aipatzearen, azkenengo indie estandatxue karri dugu. Mecha Chameleon, bueno, ez dakit, Mecha Mecha, ez da izan datxetan. Bideojoku ez, sekulako arrakasti lortu da bela sarietan, alako multijokalari harrapak eta bideojoku bat izango zana. Eta, bueno, bi pertsonak egindako indie joku txiki honek, 7 milioi salmenta gainditu da bezala ezagutu gendu natxo, ez esela bentzet. Lemorion garatzaileek, edo bentzet bi garatzaileek Steamen kaleratu dabe. Zan dugu modun, alako harrapak eta bideojoku bet, nun bata arduratu bier da
apurbete prop hunt estiloan izango dugu itxura bera, beste jokalarizek bilatzi ez, baina aurretik, eta uste partien zier bai, jokalarizek eskutetako eta euren gorputze margotzeko almena dekie. Orduen, ikusten duzuz hormatan itxasten edo zabaitzen edo denun, talako paint modu simpletxu bategaz, euren pertsona izen margozten doaz, kamufletan ez, eta alako proposabena da eskaintzen duzkune bideojokuek. Uste partidak 10 jokaleriko dizela gehien ez, oker espana bien, igual gehitxo sartu lehik ez bakotxean. Dalako joku betiko atxikibet, nahiko garapen errazauko gana, bi garatzaile atzien bakarrik, baina kasu honetan bateklie, asmatzie lortu da bena, 7 milioi karagarrizko pasadia, egiz da bideojokue merke saltzen dela, 6 eurotan erosilik, baina ostras lan dabe, zorizionako niri, eta hopa, gozatu, joku elikatzen jarraitzu, eta jolako besteren bat ateteko aukereiekin. Esan da mian. Nere inguruan ebili pixka esatzen, eta esatezen Euskal Engonterrera begira, hartu biako da hori, ez dakiz, patxangetarako eta, bere garaian izan zan bezala nik uste dute zela esan oin aztuko jak. A ber, zela da hau... Amel Guys. Among Us. Fall Guys. Fall Guys, bai, baina bai, hori da. Hortariko joku, klasiko bat bihurtu da naia, badatorrela oso potente. Proposamen simpliakin, baina bueno, bai, eta gainera aurretik ikusitako gauzekin, gertatzen dara da, ondo eginda, berezitasun batekin, eta perfecto. Funtzionatzen dau, bi pertsonak, eta saldu. Bai, noizean behin olako jolaseak datzen dira ez diana bereziki zerra, baina tekla ematen dute, eta, karo, bi pertsona zeate, indi bat itezute, 7 milioi saltze dituzu, milioi pila bat diru irabaziko duzu, eta bizitza praktikamente ez daukazute, soluzionatuta. Hortaz, bueno, holako gauza raroak gertatzen dira. Bai, nespein olako batzu zerrentzute bintxe posgarrizea, beste porroten eta itxiran artien, Eta, bueno, honek izan dire laburrek, ondori ditxen badetxuen, azkenengo atalagaz goaz. Hori, analiziakin. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Tengo indie obra handize edo handizenetakoa ekarritxe. Mina de Hollowerren ibil gara. Yacht Club Games ezagunen azken jokoa da, Shovel Knight zoragarri zen egileena, alegia. 2022 urtien ezagutu genduen lehenengoz, iragarpenagaz batera okerespana bilen Kickstarter dirubilketa arrakastatxua abiatu bien, 1,2 milioi dolarrak gain ditute, soberan gaintxu bien, ez da, biarbien diru kopuru hori. Baina finantzazioa lortute garapen prozesu ez da horren samurre izen jatxeko antzat, urte luzez egon da garapenien, eta bidien berandutxik jasan deuz. Joan den urteko urri zen merkatu betu bierzan, berez aurretik kaleratzeko asmoak beuki biezan, baina azkenien, azken fintziek eta horrek atxelanak burutzeko denbora biela aldarrikatute, aurtengo maiatzera berandutu bien, demoak hainbat biderrez, irratsaioan hainbat biderrez epatu egun moduen, esperotako garrerie jasan, jentiek jokagartesun aldetik, horre kesa batzuk euki bezan, horren jatxekoak hori dana txukuntzeko asmoa zibiltziren, naiz eta diru eukin, naiz eta Shovel Knight oso arrakastatxo izen, Yacht Club Games antza esan egoera ekonomiko samurrien aurkitzen, eta minak ez bazuen aurrekizteko arrakastarik eskuratzen, estudioa desagertzeko arriskue egon omen da, edo lan aipatzen ban Bloombergeko Jason Schreier kazetari ezagunek. Bueno, maiatz bukaeran estrenatu zen, PC, PlayStation 5, Switch B, besango dugu, Xbox Series eta Xbox One bertxinoakaz, eta egun gutxi batzuetan milioi erdi salmenta gainditu da bezala iragarri dabe jatzetik. Switch B-ko bideojokurik salduenan artien kokatu zen maiatz bukaeran, egun gitxi horretan, ustot Nintendon jokueken dute mina izan zala arrakastatxuna, olako zozer. Eta Steam plataforman ikaragarrizko balorazioa jaso deuz. Gero jartzen bagara begire Metacritic, OpenCritic eta alakotara urteko jokurik honen artien kokatzen da, horre nahiko harrera ona. Eta antza jokagarrizan aldetik lortu da bez, begirak erakartzie, jenti erakartzie, naiz eta olako retro bideojoku izen.
emoten dugu jatzek bentsat bizirik jarratxuko da bela, eta suposatzen dugu udan zierbe lortuko da bezala, salmentatxu gehiago, eta bentsete iraieko zaparra horreri aurre eitzeko bizirik ibilko dizela. Jokuera purrez hartunde, irla iluneko erronka gehienak gaintzitu dugu, segiz izan, jokue nik neuk bukatu dut, baina ez dut osorik gaintzitzu, gero komentu gotxuta ze nolako sekretuek, ze nolako erronkak dauzen horratzien, baina minaren abenturari buruz hitz egiteko unidales, aurkezpena ez da, 8 biterako bideojokuen omenaldi utxe da, mina de Hollower, zehazki, batez be, Game Boy kontsolako The Legend of Zelda jokuen estetika eta jokagartasune ditu oinarritzat, baina ez da mugatzen Link Heroesen abenturetara, garatzaile dien moduen, Castlevania edo Bloodborne badire inspirazio iturrizek. Maderekatutako irla hau salbatzi izango da gure helburue, eta horretarako 6 txinparta sorgailu, alako dorre berezi batzuk, bilatzieri eta konpontzieri ekin bierko dutxagu. Sabotaia baten ondorizoz, sorgailu hauek zontzitzute geratu dira, holan epatze dutxo Lionel baroiek, irlako baroi handizek minari, eta horren ondorizoz, mustroak eta bestelako madarikasinak zabaldu dire irla horretatik. Orduen, istripuz betetako bidaia bategaz hasiko dugu abenturia, eta ja lehenengo borrokakaz hasiko gara. Borrokak hasi baina hori ja lehenengo aukeraketa edo autu handi zein birko dugu, gure armia aukeratzea, 3 arman artien aukeratzen dugu, bata da zigorra, latigoa, normalin hori ikusi dugu, arte edo irudi proportzionatan agertzen da mina zigor horregaz. Gero ikugu zelako espata bikoiz batzuk, eta gero mailu boteretsu, baina geldo bat. Probetako aukera izkatzen duzkue, nahiko mugimendu sorta simpli edeki orokorrien, ez pentsa konboak edo alako gauza berezidek izenik, zigorragaz aurrera jo eta listo, edo saltoan jo. Gero bagoaz hobetzen, baduz gauzatxu bat txiki batzuk, baina orokorrien horrekaz bakarrik ibilko gara. Itxasontzizen horrek hautatuko dugu, eta ja lehenengo txain nagusien kontrako borrekingo dugu, demoan ibi bazinen parte hori da, zikerako gune hori biziko dugune. Eta hortik aurrera, OSEX hiriburure eltzi izango da helburue. Jokuen, JAF edo herri nagusize izango dana. Hortik, ibilko gara behin da barriro, hortik mugituko gara irlako beste eskualdietara, eta aldi berien, hobekuntzat ezblokitako, pertsonaizek ezagutzeko, dendatan ibiltzeko, gune nagusize be izango da. Apurbet, Souls-like estiloa jarraitzute, izango zena, Firelike Shrine edo alako gune orokorrak izango zirenak. Jogartasunen ondik norakoak, hasikera batetik argi eta garbi azaltzen duzku ez, RPG aventura bat da minarena, esan dugu moduen 3 armanen artien hautatzen dugu hasikeran, mugimendu sorta urrizideko, badauz RPG elementu batzuk, baina orokorrien akzinora bideratuta dauen jokue da. Ikuspegi isometrikoan gidatuko dugu mina, esan dugu moduen, Link's Awakening originala, Oracle of Ages, Seasons, horretan ibili bazinen, antzeko joku bet ikusko duzu bai grafikoki, bai ikuspegi aldetik. Eta plataforma eta puzzle erronka txikizek ohikoak izango dire bidien. Horre gainditzeko, borroka edo jotiez, borroka itxez edo jotiez aparte, minaren lurrazpitik ibiltzeko mugimendu izango da ohikoen hori dabiltzie. Bi mekanika honek dire jokuko nagusizenak, ez? Kolpik emotio, besteliparik, asko oso berezirik eskaini barik, eta gero, salto itxerakoan da salto botoi ematen dute, lurrazpizien sartzeko aukeri dikogu. Olako zulo bat etxin dugu, eta mugitu genke, aurre da atxera, lurra salbatzuken dute, baina mugarik barik ibili gara. Lurrazpizen, erason gandik babestu gara, askarrago mugitzen gara, eta botoi askatzerakoan, edo denpora mugatu bet bukatzerakoan, jauzi handiz haue emoten dugu. Pixat hori Splatoonen antzera, ez, Lander? Bai, egizizan badeko zera bat Splatoonen, suposat eta penmuga bat egon zelan, ez gogoratzen dutxen momentuen. Ez. Ez, nahizun beste, egote zinen. Baina Splatoonen sekana zen, sartuta zauden bitartean ere, zera tiro gina aldizutela. Bai. Vale. Hemen minan badauz eraso batzuk altxuneak egin min, normalin eraso potente o berezizau batzuk izaten dira, baina bestela erasoa saiesteko edo salto eitzie edo lurrazpizien sartzi izango da. Ez, kitxo gara, horre garaiera horrekaz jokatzen dugu bideojokuek. Horre dire mekanika nagusizek, orduen ipetzetan eban berez, Metroidvania baten aurrein egongo ginela, bai ez, askue Zelda, Castlevania, Bloodborne, baina nire buru barruen
demo aprobeta batez be, petzetan eban, abenturan aurrera eginala, mugimendu desblokineko nebazala, objektu barrizek lortu, alako kontuek. Hori da bakarrik. Jokuek azikera batetik boten duzkuz aurrera egiteko tresna danak, ez dugu objektu berezirik, edo gune barriztera heltzeko balako mugimendurik, nizakit gantxoa, jauzi, bikoitza, olako gauzak ez dugu lortuko, abentura osoan ziar. Horren ordez, eskualde edo kokaleku bakoitzari lotutako erronka, gimik, berezizek ikusko dugu. Proposamena proposizan aldatzen doa, baina ibiliko gara lurraspiratzeko mugimendu honegaz eta borrokakaz, horregaz jokatzen dugu, ez? Joku nahiko oso entretenigarri bat etxeko, erronka pila aurkezteko, eta izan, iraun doztezan 24 orduetan, denbora guztizan aldatzen, denbora guztizan freskotasun hori mantentzen ibiltzeko. Zentsu horretan, asmatu da bela esan bierrot, jatzekoak, eta sobel nahi tegitzen moduen, ez da azken finien, gitxigora bera barrinezala, bai egote ziren, objektu berezitxo batzuk, zozer desberdine, baina denbora guztizan, jauzizekaz, paliegaz, ibiltziegaz, horregaz joku oso ara aldatzen jutezan, beti egote ziren, gauza txiki edo handi barrizek, eta horregaz jokatzen eban, ez? Gati batute mantetzeko, eta minagaz, gauza bera indabela esan leike. Ez dakizuek galderari eko zuen, zerrolan komentetako edo? Nik bai, igual, azirakoa aipatu zu, 3 arma daudela, eta 3 ezaugarri ezberdina euskatela. Ez dakit aukera izan duzu Lander probatzeko 3 armak. Esan nahi dut, gameplaya eta zure jokatzeko modua asko aldatzen dizu arma bat edo besteak gartzeak? Bai nahikotxu, baina gero bestiek bel lortzen soaz. Jasikeratik ikusten da, olako zure base edo hub moduko bat dekozu, eta bertan kutsa desberdina dauz, eta kutsa baten armaz aldatzeko aukeri dekozu. Lo que pasa bestiek bilatu inbiar duzu zela, ez? Bastante aldatzen da, egiz izan, neuk probeotaz bestiek, eta justo interreten ibinaz irakurtzen, da zigorra izango zan normalentakoa edo eskazenetakoa. Beste arma batzu dino diaz asko sobia dizela. Bueno, nire ez guzti horren beste, orduan zigorragaz ibilnaz joku ize osoan zier. Baina bai, nahiko aldatzen da berez jokagarritasune, azkenien zigorra zen da, Maiuka? Latigoa izango zena berez. Latigoa gero bola bat daukena. Hori da, olako, bai. Nik dagekin probatu naban. Eta bueno, eta diru 2 eurako esango dugu, ez? Nahiko horbilik eraso hitzeko. Zigorra apurreturruna hueltzen da, gero mailue kargetako aukeri edau eurrion joteko, apurret horregaz... Bai, ikusten pixka komplikau bezala ziela, eta zanean, noia simplifikatzera, eta dagekin probatuko dut. Hori da. Gero esan biherra dau, aipatu dut zela honi dizela mekanika nagusitzeko, baina baduzela beste ideia edo kontutxu batzuk, ez? Adibidez, albo armak, 2. mailako armak eteko guz, Castlevaniakoan ideia berbera jarratzen dabe, kandela batzu dauz hormatan, horretik jo, eta urten lehik ez? Eta gero erabiltzen dugune da, bizotzak izen biherrien, Castlevanian bizotzak ziren, hemen jul edo energize biherko dugu, erabilezeteko alako botila batzuk edo agartzen dire, bedarrak apurtzirakoan, eta bar, eta horregaz rekargetzen dugu. 2. mailako arma honek, aldiritzen aizkorak, bulkada berezizek, txirrinduek, piztiak inbokatzeko aukerak, danetari dau. Eta azkenien, gauzi da hemen horren joku handiz izen da, gu goratu birgarela, ez? Bakoitzan duen dauen, toki bakoitzien 2. mailako arma zehatz bat daut, orduen. Hilezkero, barriro horren bile joan birko gara, zerbari geratzen da. Leku batzutan bai badauz, olako burbuian moduko bate urtetan da, armi bera urten biherrien, eta aldatzen doa, burbuia hori momentuen hartu aurretik aldatzen doa, eta joeskero, momentu zatzen joeskero, nahi dugun armie lortuko dugu. Aukera hori be egon badau. Hortaz aparte, zintxilikarizoak edo objektu bejanzteko aukeri dekogu, abilizizia pasiboak edo aktiboak eskuratzeko, jolo naiten edo beste hainbatetan ikusi dugunen kontu berbera, ez? Bizitza edo magize areagotzie, mugimendu berezizek, adibidez, joeskero eta etxaizen erasorik jasan barik ibilezkero, gure indarra areagotzen doa, jo arte, olako kontuek, ez? Edo lurrazpizien sartzen garenien, salto itxerakoa, nolako susko onda moduko bat etzen dugule. Olako abilezizek lortu alduguz, baina janzteko, zintxelikari honek janzteko, mugatutako kopuruet dekogu. Gero objektuekaz abenturan zier areagoatzen doa, ez dakit 5 edo 6 dizen, alduzuzenak erun aldi berien. Eta, karo, azkenien, armakaz, zintxelikarizoakaz, gure build edo pertsonaia mota osatzeko aukeri moten duzku, ez? Neu zigorragaz ibilinez, handutxeten moduen, batez bizitzi berreskuratzeko
objektu garrantzi zemonez, baina Hollow Knighten ikusten moduen, hasiera baten nahiko simple moten dauen kontuek, partidak nahiko aldatzeko aukeri eskantzen dutxu minan bai. Eta hor, gaur egin lezela ikustena, apurtzu ez, lako sorakerizik sortzen dauzen jentiek, kontu asko aldatzeko aukeri moten dutxu. Eta gero bukatzeko, osasunari dagokizunez, ez ni bizitzi berreskuratzeko kontu kasi bindezela gaizen bat, flaskoak edo edabiek deko guz. Bizitzi berreskuratzeko aukeri moten duzkue, botoi emon eta minak trago bat edaten dugu, geldi geratute. Baina, karo, gitxi batzuk bakarrik eruen alduguz soinien. Orduen da, Dark Soulseko estuzek izango zirena, gitxi gora bera, ez? Gero, basietan, gure zutxarrak izango zirenetan hor berreskuratzeko aukeri dugu. Baina bai badeko berezitasun bet, ze ezin dugu behin da barrero edabe hau erabili bizitzie kargetako, arerizeri joan biera txagu, eta gure bizitza barra nolako marka hori bet edo ikusten dugu, joskero. Eta hori da beteko dozkune, olako gure edabe hori kargetan goaz, salik, ez da? Orduen horregaz jokatu behar da, ezin gara ebili beti defentsibara, erasoen behar dugu bai ala bai bizitzi berskuratu alizeteko. Horregaz jokatzen dugu, apur bete bideo jokuek. Gero, aurrera egin, ezurrek dire jokuen moneta zein maila zigotzeko elementue, saltokizetan erabiltziz gain, gozak erosteko, kopuru batera izterakoan, maila zigoko gara, erasoa, defentsa edo alboarmak indartzeko aukeri gaz. Hemen dator baitze, Soulsborne, Souls-like elementue, ze ezurronek galtzeko aukeri dugu bizitxe galdu eskero. Bai emango duzko bigarren aukera bat, olako txinparta bat erungo dugu guaz, energi mota bat, eta behin hiltzerakoan ez dugu zezurre galduko, baina txinparta hori bai, eta hori berreskuratu biherko dugu berriz, hilaurretik, zebestela dana galduko dugu. Abenturen aurrera ginala, txinparta kopuru ere gautzen doa, eta orduen kizauten hiltzeko aukeri dugu dana galdu aurretik. Ez dutxu horren beste zigortzen, ez da Dark Soulsen moduen, inundik inora bez, badeko puntu baten, asurpila Dark Souls eta papioa izorratzen dutxu, baina orokorrien puntu batera ja asko deko zuzenien, automatikoki erabilko duzu maila zigotzeko. Orduen, ez da horren besterakoa bez. Ez da erabilko inoz horren beste ezurregaz. Ganera, ezurregaz batera, ize denun dauzela, diamantiek bilatzi edagakoa, alako, Hollow Knighten diamantin moduen, gitxe gora bera esango dugu, kasu honetan ezurrek gordetako aukeri emoten dutxuna, sarretxen eskutatut egoten dire, edo erronka saia hau baten atzien. Erronka saia hauek behin eta berriz topeko duguz, zoen aiten moduen barriro, batzutan biztara goten dire, sartuko gara gela batera, eta hor ikusko dugu. Beste batzutan, hautsi daitezkeen pareten, edo bestelakoan atzin egongo dire, olako lurraspiko gunetxuetan, jokalarik trebinentzako desafiak izango dire. Ez dire bakarrak, albomizio eta sekretu pioa dekoz jokuek, ondino topetako pila geratzea atez, lehen ibilazela barriro apurru eta ikusten, zelan gainitxu hau edo zer investiegaz, hazin eskoturatzen guza pila dauzela, oiniko ez dutuzenak ikusi, horren jokuek, badekoz ez da, sekretu eta kontutxu piloa. Lander, hor, aipatu zu eta zuzenaiko ikusten aitzean entzat, agertu da momentu baten, habilitateak ditzazketzu, erasoa, bizitza eta bar, horre buildak egin ditzazketzu, Soulsetan adibidez tipikoak izaten dian, beira, jungo naiz pertsonaia tankea itera, eta igual jun laizketzu arma pixutzuakin, non kolpe gehiago jasoko dituzu, baina oso kolpe fuertea joko dituzu, edo igual zuk erabilizun arma edo espatakantzat gehiago komenizaizu azkarratakatzea, edo ez dakit. Horrelako egin ditzazketu. Ez da horren besta aldatzen, igoten duzun estatistika puntu horri nahiko simple dire, baina bagarri da indarra, defentsa eta albo armak. Gero laguaren aukera badau dala diamanti sortzie lortu duzuzen ezur horrekaz. Baina kontu da, maila zigotezaren bakotxien eta estatistika bat aukeratzen duzun bakotxien, estatistika horren presioa, ezurren presioa, aregatu itzen dela. Horren, orokorren zoaz, bat aukeratzen. Ez da horren beste jokatzen horregaz. Aurrera hain jebesteri parik, ni neuk abentura gainditzeko bidea arruntena edo errazena jarraitzu dutela ikusi dut, besteri parik, osek ziritzen edo mapako lekuetan, pertsonaizek esaten doztin ere kasuen je, edo bidie saie egize izeten basan, atxera eginde, Souls-like estilora, topeoten bidi izen da arruntena. Baina, berez, ez probe, baina eskualdiek ize edo zein ordenetan gainditzeko aukerie deko zule ikusi dut edo suposatzen, ez da ize puntutara izango da, baina berez, askatasun hori emotzen dutzuela ikusi dut, nahiz eta oso saia izen.
Lortutakoakaz, 24 bat orduten gainitu dut, Mina de Hollower, askoz gehiago dekotoinuko topetako, alan dabe jokuek, joku berrize plus, ez? New Game Plus, aukera hori proposatzen dutzu. Ez dela bakarrik zailtasuna aragotute, eraldatzen nahiko soroak deko zela ikusi dut, aukera pila doz aldatzeko. Adibidez, eskualdo oso bat gainditzute eukinje hastie. Edo zuna zuzenak edo txarrak, hasta gize kontu behitze, bueno. Gauza pila doz, ez? Barriro jokatzera animetako da asko eskartzen da. Eta, bueno, orokorrean, atal grafikoa eta soinu bandie itxelak izan dire, pila guztiatez. Jokue, naiz eta oso simple izen sprite kopurua ikaragarri zedeko, etxai piloa dauz, leku piloa dauz, animazio asko, musiki itxela, soinu bandie benetan, entzuteko eta gozatzeko da, retro estilo erregaz. Eta hori, orokorrean, Mina de Hollower ikaragarri zidu izate. Badeko une haulen bat edo beste, batez be, igual, amaiera erantza espero duzuleko zozer gehiza paseko dala eta azta pasetan edo. Oinoko sekretu gehiza dagoetez, ikusteko, baina, bueno. Eta seguren izuposatxo telezeren bategaz edo txukunduko daxela, baina dauen moduen, joku dauen moduen eta balizo da benagaz, 21 eurotan erosleikera, indi ikaragarze, barriro jatz topera, soben naitega zein bien moduen, eta nik uste dut urteko ez ustekabe, baina joku handizenetako baten aurrin gauzela, Orduen, txapo, eta segurunik barriro gaintxuko, hain hau berandu hau, baina barriro mongotzat aukera bat. Igual urte amaieran ikusiko dugu. Urteko sarietan GTA 6rekin da batera. Zai izango da GTA 6 irabaztea, solamente famagatik eta zeatik. Baina, bueno, komentatzen diguzunaz, jolazak oso itxura hona dauka. Eta ia da, nahazten ditula pixka zen dituzuna, Metroidvania puntu hori, Soulsen da puntutxo bate bai, osasuna berreskuratzeko eraso beharra izatea, hori igual Bloodborne ez, baita ere, pixkat? Bai, izan bai. Bueno, eta beti esaten deuna, jolasak berreskuratzeak garai baten zaukaten estetika, mekanika pixka batzuk, ez da perze txarra, eta nik uste freskotasuna ekartzen dutela. Naiz eta zaharra izan, komila hartan izan badezago. Bai, ni gogokin nabile, bertsio fisikoaren zain, bai, iragarrita dago, oraindik datarik ez dute esarri, baina bai ez dute etorriko dela. Bai, orduan, ia. Nube igual jauziko naz, horren beste guztiatea azkenian. Bersinio fisiko kanorazko bat eukin eskero, igual lehen komente dugunez, ez dela izango limited run edo alako argitaletxien edizio berezi bat, seguro gongo dala zuzerre. Baina lan dabe, benetan, asko guztiate eta irakartzen basa ditu apurtxu badan be, oske, 20 euro gatxik sartu ze merezi du. Hain ez pentsatzen igual egin dala Shovel Knight edo Hollow Knightekin egin nuena, digitalean jokatuta gero bai. Fizikoan erosi. Fizikoan erosi. Udalako, eske perfecto, bai. Bai, oso ondo sartzen da, hori hola. Star Fox aste honetan etorriko ez balitz, fijo dengo nola, Ikualan. Oso ondo Lander, eskerrik asko analizia kartzeatik. Bai, eta torizio negaz. Ikustu, ja, denboraldiz bukatzeko ordu heldu dela, bai, ezta? Hori da. Bueno, nik uste dut bukatzeko oso ona izan dela, Ikusiko dugu. Zuek esan duzuen bezala, urte amaieran igual gogoratzeko joku bat izan leike, bat ez be presioa kontutan eukitza, eta gero betikoa, ez? Grafikoki ez dala dana, naiz eta nik esango neban grafikoak oso landuta darela, ez? Bere mugak ipintzen ditu, eta gero hori lantzen da utopera. Así que... Ez da fotorealista, baina oso polita da grafikoki. Hori da. Bai, eskerrik asko, Lander. Ez da zer, horlako gehiago ator behar dira. Urte bukara antza datorren jokuen zaparra diegaz, ikusen beste analize potentu datxo. Hori da. Bueno, geratzen ga sorretan dugun atal horren faltan, lortzen balen dagoela iztere egitea, eta bestela, bueno, urrengo denboraldira arte, eskerrik asko, gurekin osaten da noi. Ondo izan. Ale, baudo ona pasa. Ondo bile, bai. Agur.